Kaixo, gu Lehoia Gelakoak gara eta Anoetako iragarkia egingo dizuegu. Espero dugu gustatzea. Kaixo, Linena naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Olimpia naiz eta iragarki honetan atletia animatzen duna izango naiz. Kaixo, Nenora naiz eta iragarki honetan aurkezle izango naiz. Kaixo, Negaren naiz iragarki honetan errealaren animadora izango naiz. Behin batean, Anoetan zeuden Erreala eta Athletic de Bilbao. Partidoa hastera doa, izugarrizko derbia izango dugu. Eta lehenengo zatian 6-6 enpatatu zuten. Erreala irabaziko du. Atleti irabaziko du! Eta bigarren zatian 6-6 azkenik enpatatu zuten. Enpatatu egin dute, oso partide polita izan da. Zer ondo enpatatu dute. Enpatatu dute eta gainera arratsalde honetan Anoetan oso ondo pasa dut. Etorri